beldurraren aurka. Zer eraiki dugun jendartea bera denean, erantzule, biktima eta lekuko. Urtean behin, kaleak morez janztea ez da nahikoa. Ez behintzat, desberdintasunak, erasoak, mehatxuak eta beldurra pairatzen dituzten herritarrentzat. Gizartearen erdiarentzat, emakumeontzat alegia. Galeano idazle uruguaiarrak ondo zioen matxismoaz, emakumeok gizoneskoen indarkeriari diogun beldurra, gizoneskoak beldurrik gabeko emakumeari dioen beldurraren isla dela. Gogoan izan behar dugu, egunero pairatzen dugun beldur horri aurre egiteko. Norberaren zein guztion ariketa izan behar da hori. Erakundetatik alabaina, haratago joan behar dugu. Morez jantzi beharrezkoa sistema bera bai da, politika publikoetatik hasita.